Haizea sortzen da batez ere presio diferentziagatik. Haizea joaten da presio handitik txikira. Adibidez, hurakan baten kasuan, desertuan joda egun gaudela, aire masa beroak gorantz igotzen dira eta desokupautako espazio horretara, nun presioa txikitu egin den, kanpoko haizeak etorri egiten dira. Orduan, zentro hori hurakanan begia erakarle bihurtzen da. Aldiz, antizikloi baten kasuan, adibidez, Azoreseko famatuan, zentroa presio altukoa da eta haizeen igorlea da. Orduan, presio handi horretatik kanpoko txikietara joaten da haizea. Hori horizontalean. Vertikalean, esan behar da, haize horiek presio diferentziagatik mugitzen dianak, lurran kontra resistentzia jasotzen dutelako, lurretik gertu motelagoa direla, goian 1000-2000 metrotara konsideratzen diran haize lau puru horiek baino. Orduan, goiko haizeak izaten dira azkarrak. Euskal Herriko edo edozein tokitako haizean ezaugarriaz hitz egiterakoan hitz egin behar da, haizean indarraz eta norabideaz bete. Indarrai dagokionean, 5-6 metro segunduko batazbesteko haizea dago Euskal Herrian, toki irekitan, ez baldin gaude bailara sakon baten. Eta norabidea dagokionean mendebala, itsasotik, Atlantikotik sartzen dira ekaitzak, presio altuko antizikloiak ere handi bialtzen digute haizeak. Haizea sarritan mendebaldekoa izaten da Euskal Herrian. Baita hegoaldean ere, ez soilik itsaserrietan, zeintzuek deitzen dioten Galizia haizea, Galizitik sartzen dalako. Hegoaldean haize honi, ipar-mendebaldeko honi ziertzoa egiten zaio, Ebro bailarak justu ipar-mendebalderanzko lerro bat marrazten duelako eta kanalizatu egiten duelako haize hori. Eta eramaten du Aragoitik ia Kataluniaraino indar handiakin. Horregatik, ziertzo hau, mapa eolikoetan oso zona potentetzat konsideratzen da eta gorriz markatuta egoten da. Euskal Herria energia eolikoa sortzeari dagokionez bi zatitan banatu daiteke. Iparraldia eta hegoaldia. Bizkaia eta Gipuzkoa oso menditsua dira, bailara sakonak eta tontor zorrotzak. Eta hori, larruazal moduan ikusiko bahendu, imaginatu larruazal badala, oso zimurra da. Dala esaten dugu guk ere, zimurra hitza erabiltzen dugu. Haizea olako terreno zimur baten kontra sartzen danean, naiz eta itsasotik indar askokin sartu, zimurdura horrek asko desordenatzen du. Guk esaten dugu turbulentoa dela, kaotikoa dela, eta haizean kalidadia asko bajatzen da. Aldiz, Nafarroan eta Araban, eremu lau horietan, haizea leun sartzen da eta oso aprobetxagarria da teknologikoki. Itsasoan gertatzen da bezala. Eremu lau horietan, oztoporik gabe, leun, kaosik gabe oso ordenatuta sartzen da haizea eta teknologikoki aprobetxagarriagoa da guretzat. Energia eolikoa gaur egun konsideratu daiteke ja oso kompetitiboa dela. Ikusi besterik ez dago, energia iturri honen alde Eskozia eta Alemania bezalako herrialdiek egin duten apostua. 10 urtetan konsideratzen da olako haize errota baten energia sortzeko kapazitatea boskoiztu indala, 5 aldiz handiagoa dala. Haize errota hauen altuera 100 metroeraino igo da. Eta kalkulatzen da, gaur egungo haize errota potentia hauek bezalako 100 nahikoa izango diala haize oso onakin funtzionatzen, lehen energia zentral nuklear batek sortzezun energia berdintzeko. Hau lortu daiteke itsasoan, haize errota flotantiekin gaur egun, gure kasuan Euskal Herrian. Ze oso itsasondo malkartzua eta sakona daukagu eta gure aukera bakarra da flotatzen ipintzea. Ezin ditugu haize errota hauek zimentatu Alemanian edo iparraldeko herrialdeetan egiten duten bezala.